Erreplikazioa hasten da ADN-aren puntu zehatz baten. Helikasa entzimak desbiblikatzen du ADN helize bikoitza eta banatzen ditu nukleotido kate biak. Kate horiek banatuta mantentzeko badaude proteina berezi batzuk berarekin elkartu egiten direnak. ADN polimerasak kate batekin elkartu egiten da erreplikazioa hasteko. Baina nukleotido berriak lotzeko aurretik sortutako kate bat egon behar du. Hori, kate hori zebadorea deitzen da. Beraz, erreplikazioak hasten da primasa izeneko entzima batek ARN zebadorea sortzean. Erreplikazioa hasten deneko tokian. ARN zebadorearen nukleotido segida laburraren base nitrogenatuak ADN katearen base nitrogenatuaren osagarriak izan behar dira. ADN polimerasak gehitu alditu ADNaren nukleotidoak ARN zebadorari eta horrela bikoiztu egiten da ADNa. Geroseago ARN zebadorea sontzitu egiten da eta ordezkatu izango da ADN nukleotidoen osagaietaz. ADN kate bien orientazioa kontrakoa denez, helize bikoitzean, eta ADN polimerasak norantza zehatzean bakarrik igitu egiten denez, lehenengo katea etengabe errepikatzen den bitartean, bigarren katea basatika errepikatu beharko da. Eta zati bakoitzak bere ARN zebadorea beharko du. Gero, ADN zatiak sintetizatuta gero, ARN zebadorea suntzitu eta beste entzima batek dagokion ADN nukleotidoak sartuko ditu. Azkenean, zati horiek elkartu egiten dira ligasa izeneko entzimari esker. Kate osagarria sortu zonela.